Hori da, grabatzen duen dago. Así que, ala, aurrera. Hor, igual konpartituko du pantalla baremazioaren datarekin eta, Bai. bueno, jakingo duzuenez, atzo zabaldu zen aurtengo baremazio epea, aurtengoa, atzotik, eta azaroaren 24 bitartean, bai. Orduan hor, hemengo batzuk jada daukazue izena emanda, baina beste batzuek izena emate berria egin beharko duzu. Orduan, bi aukera horiek ditugu oraingoan, ez? Jada izena emanda duzuenok zuen lan esperientzia barematu, eta izena eman ez duzuenak, momentu honetan eman. Gero ere, egin alditugu lurralde aldaketak, eta horrelako aldaketak gure datuetan, ez? Orduan, bueno, izen emate berria egiteko, ezinbesteko 2 puntu bete behar ditugu. Alde batetik eskatzen zaigun titulazioa, hor dituzuela, araudian zehazten dituen 3 titulazio horietako bat, izan beharko duzu izen emateko, haurreskuntzako irakasle titulua, gradua edo diplomatura, haurreskuntzako goi mailako teknikaria titulua, eta haurtzaindegietako teknikari espezialista titulua. Horietako bat. Eta horrekin batera, hizkuntza eskakizun bat, euskara titulu bat. Edo EGA, edo Europar marko horretako hizkuntza eskakizun C bat, mota, eta hezkuntzako 2. hizkuntza eskakizuna, bestela. Orduan, horiek, gero hitz egingo dugu aplikatiboan, zelan izena eman hasieratik eta zelan aurkeztu dokumentazio guzti hori. Eta orain, barematu alizateko lan esperientzia entzan pasalduko dugu. Gero ikusiko dugu, ez dakit aukera izan duzuen araudia ikusteko eta informazio guztia gero erakutsiko dizuegu non topatu, bai, bueno, segunean dago dan, eta bai aurreskola partzuergoko webgunean, baina gero ikusiko dugu. Araudia ikusi badezue hor, gero aipatuko ditugun lurralde eta zonaldeak aukeratzeko irizpide guztiak da, geroago ikusiko ditugu. Baina orain lan esperientziaren asuntuarekin, 2 lan esperientzia mota barematzen dira partzuergoan, aurreskoletan. Alde batetik, aurreskolak bertan egindako lan esperientzia egongo zan, egun bakoitzeko 0,01 puntu jasotzen edo ematen dira, ez irakasleetan bezala multzoka egiten dutela, hemen egunka zenbatzen da eta ofizioz barematzen da. Partzuergoak bertak, beraiek begiratzen dute lan esperientzia hori eta gaitzen dute. Izen gaiaren fitzan agertuko da, izen ematea egiten baldin badezue izen gaiaren fitza hori ez duzuen momentuz, eta behin-behineko zerrenda argitaratzean agertuko litzateke, zuen kasuan kanpoko lan esperientzia, porque aurreskoletan ez duzuen lanik egin momentuz. Eta hemen, aipamen txiki bat egin behar dugu, aurreskolak partzuergoko lan esperientzia ofizioz barematzen da, baina daude kasuisteka jakin batzuk, neurri onuragarri moduan onartuta daudenak ordezkoen araudian, eta orduan, egoera jakin batzuetan, baldin bazaudete edo goten bazarete ikasturtean zehar momenturen batean, eszedentzia fiktizio batean adibidez, amatasunean, harrerako guraso moduan, adopzioan baldin bazaudete, horiek, naizta kontratupean ez egon, zure zenbakira ailegatzen badira, deiak, hor puntuatuko duzue. Naizta kontratupean ez egon. Hauek gero ikusiko ditugu igual hobeto aurrerago ja zea jakinekin, ze klaro. Ezberdintasun hau daude, izen ematea lehenengo aldia egiten baldin badegu, zerrendetan sartuko bagara, edo ja barematuta gauden, aurreko urtean egin genuen baremazioa, eta ja izena emanda daukagu. Men garrantzitsuena da hori, ofizioz barematzen dela partzuergokoa, eta 0,01 puntu ematen direla lan egun bakoitzeko. Eta gero daukagu kanpoko lan esperientzia. Kanpoko lan esperientzia hori ez dago ezberdintasunik publikoan, pribatuan edo egiten dugun lanagatik. Kanpokoa da eta hor barne biltzen da dana. Aurreskolak partzuergoko lan esperientzia ez den beste guztia hor sartuta dago.
0,01 puntu ematen dira lan egun bakoitzen gatik, hau da, partzuergoan jasotzen dugunaren erdia, bale? Eta hemen asuntua da, hau nola justifikatu behar dugun partzuergoari begira, ze hau noski ez da ofizioz egiten, bale? Guk aurkeztu beharko dugu dokumentazio bat. Zein da dokumentazio hori alde batetik? Gure lan bizitza eguneratuta igo beharko dugu, eta bestalde batetik, enpresa kontratatzailearen enpresa ziurtagiria deitzen dana edo zerbitzuen ziurtagiria. Bale? Hemen zagertatzen da, alde batetik alde batetik daukagula irakaskuntza publikoan egiten dan lan esperientzia, hori kanpoko lan esperientzian sartzen da, bale? Baina kasu horretan, administrazio publikoak ematen digunez lana, esango dut, eta haurreskolak partzuergoa publikoa denez, orain gehituta dago eta ofizioz ere lan esperientzia hori ikusten da. Ja ez da zerbitzu hori jo behar ez. Baimena eman beharko dugu, gero ikusiko dugun moduan, aplikatiboan eta horrekin nahikoa izango litzateke. Orduan, geratuko zan hemen pribatuan edo itundutako haurreskola edo eskoletan egindako lana. Horretan bai, eskatu beharko diogu enpresari edo eskola horri, edo eskola ez den beste enpresa bati, baina ezitzaile lanak egin baldin baditugu ere onartuta dago, eskatu beharko diogu enpresa ziurtagiria. Asuntua da, oso garrantzitsua dela enpresa ziurtagiri horretan, baremazio araudian agertzen dena aipatzea. Hau da kontua. Ze hor argi eta garbi agertu behar da, haur hezkuntzako hezitzaile teknikari edo haur hezkuntzako irakasle bezala egin dugula lan. Ez du balio, zerbitzu horretan jartzea, monitorea izan naizela, laguntzaia izan naizela, ez. Argi eta garbi hau jarri behar da. Bale? Eta gero agertu behar dira lan egindako epea. Kontratu ezberdinak izan baditugu eskola, enpresa edo dena delako horretan, epe guztiak agertu beharko dira lan bizitzan agertzen diren moduan. Argi eta garbi berdina jarri behar du, bestela ez dizuete onartuko. Hemen normalian, arazo gehien sortzen duen atala da, barematzerako orduan, dinot, bale? Ez gu igotzerako orduan dokumentazioa ezer, baizik eta partzuergoak esperientzia onartzeko hau beharrezkoa da zehatz-mehatz idaztea eta horrela jasota gotea. Bale? Eta gero, ze gehiago ematen dituen puntuak? Pues ikasketa tituluak. Ikasketa tituluak hemen agertzen direnak dira. Punto se acabó. Osea, hemen ikusten zerrenda honetan, araudian dagoen zerrenda horretan, agertzen ez baldin bada titulua edo minorra edo irakasle diplomatura, ez dizuete puntuatuko. Osea, no hay más. Hauek dira. Orduan, hemen zindan asuntoa, ikusten duzuenez, irakasle haur hezkuntza diplomatura puntu bat, gradua puntu bat, lehen hezkuntzakoa, non dakago? Eso, lehen hezkuntzakoa 0,5 ematen du, beste irakasle diplomaturaren bat hemen daudenak 0,5 ematen du, eta gero ditugu minorrak eta aipamenak. Minor bakoitzangatik 0,5 eta aipamen bakoitzangatik beste 0,5 jasoko dugu. Bale? Eta topea 3 puntu dira. Hau, barkatu mostea, hau da, sartzeko erabiltzen dugu titulazio bat. Hori da, hauek dira, titulazio horretaz, aparte baldin baditugu titulazio hauek. Bai? Osea, ezinbestekoa den titulazioa erabiliko dugu sartzeko, eta beste bigarren titulazio bat baldin badaukagu, taula honetan argitzen diren puntua jasoko genituzke. Bai? Hori da. Hemen garrantzitsua da hori zergatik, porque ni bakarrik titulo bat baldin badaukat, haur hezkuntzako gradua jarriko dut adibide gisa, ez dut jasoko puntu bat berarengatik aurreko taulan agertzen zen bezala. Ez. Eskatutako titulazio horrek horri esker jasoko dut puntuazioa, kontuan izan da nire espediente akademikoan agertzen den bataz besteko nota. Nire espediente akademikoan 9,2 bat lortu baldin badut, orduan puntu bat jasoko dut. Baina nire nota 7 eta 8,9 tartean badago, 0,75 eta 6 eta 6,9 tartean 0,5 eta horrela. Bale, hau beti sortzen ditu zalantzak, esate du, jo, eske nik gradua daukat eta puntu bat ez. Erabiltzen dana sartzeko, eskakizu moduan oianak azaldu dituenak
Oie, beharrezkoa direnak, oiek bakarrik barematuko dira bataz besteko notaren arabera. Hortik aparte, titulazio gehigarriak baldin baditugu, orduan bai, honetara joko dugu puntuak jakiteko. Bale? Solapatu daiteke, aurrezkuntzako gradua izatea, eta adibidez, goi mailako teknikariaren, aurrezkuntzako goi mailako teknikaria izatea. Kasu horretan, bi ikasketen, espediente akademikoa gehitzen baldin badugu baremazioan, beraiek konprobatuko dute ze titulaziok dakan bataz besteko nota altuena. Eta hori izango da erabiliko dutena sarrera moduan. Orduan, altuena daukanak emango digu hau, eta beste erabiliko da gehigarri moduan. Bale? Hemen normalian, gero izengaiaren fitza aztertzen dugunean ja errazago ikusiko dugu. Bai, eta, bueno, gero hemen azken orrialde honetan jarri dizuegu linka, gero nahi baduzue, bueno, partekatzen dugunean klikatzeko, baino araudian daukazue jasota, hemen daude baremazioan lurraldeak aukeratzeko banaketa, ez? Badakizue orain kudeatzen direla, azken urtetan kudeatzen direla modu independientean, 3 lurraldeak. Orduan, hor lurralde bakoitza dago banatuta batzuk bi zatitan, beste batzuk 3. Orduan hor, zuek aukeratu behar duzue, ikusten den moduan, hori, Araba iparralde edo hegoaldea, Bizkaia ekialde mendebaldeta, eta hor bakoitzak bere nahietara eta bere beharretara aukeraketa egiteko. Jakin, oso garrantzitsua, orain egiten duzuen aukeraketa, ezin izango da aldatu hurrengo baremaziora arte. Bai? Orduan, pentsatu pizkat urtean zehar zuen beharrak eta zuen nahiak ere aldatuko diren, ze, horrek baldintzatzen digu ere gure lana, ez? Orduan, kontuan izan, hurrengo baremazioa zabaldu arte, egiten duzuen aukeraketarekin aurrera egin behar duzuela. Bai? Ikasturtean zehar ezin da aldaketarik egin. Gainera kontuan izan hori baremazioa prozesu luzea dela, naiz eta orain ireki, gero ikusiko dugun moduan egutegiarekin, prozesua denbora behar du, barematu behar dute administraziotik eta dana, eta orduan martxoan edo uste dut dela behin-behineko zerrenda bat agertzen da, ikusiko dugu egutegiarekin, hobeto, a ber. Bai, hori da, azkenean behin betiko zerrenda, hori da. Jartzen duenagatik 2024ko maiatzerako dago aurreikusita publikatzea, argitaratzea. Orduan jakin, zerrenda hauek eta baremazio honetan egiten ditugun aldaketak eta alegatzen ditugun edo barematu ditugun meritu guztiak, ez direla argitaratuko data horrela arte, baina behin betiko zerrenda hori argitaratu arte eta hurrengo egunean sartuko indarrean, orduan, zuek ere pentsatu, orain egiten ditugun aldaketak edo aukeraketak ez direla hurrengo astean indarrean sartuko, bai? Azkenean maiatzean jartzen garela. Eta izango litzateke bai kurtsoa amaierarako, baina batez ere hurrengo irailari begira. Hori da. Bale. Behin araudia begiratuta eta ikusita gidarekin sartuko gara. Gero igual ezigunean bertan begiratuko dugu nola doan asuntua, baina gida, egindako gida nahiko ondo dago. Bai, beraiek bertan aplikatibo hori erabiltzeko sortuten gida oso argia da, pantailazoekin daukazueneko ondo azalduta, bai egia da dagoela lehenengo jarrita jada izena emanda dugun ontzako azalpena, eta berago izen emate berria gauzatu behar duzuen ontzako. Bai, oso garrantzitsua, sartzen zaretenean ez digunean, aukeratu behar duzue, oso ondo, ze ibilbide jarraitu behar duzuen. Hau da, sartzen zarete zigunean, eta daude bi aukera. Jartzen du, aurreskolak. Jartzen du, claro, eske hau da... Hortxe, baitu agertu da. Hortxe, bai, sartzen zara eremu pertsonala, zure gakoa eta jada izena eman baldin baduzue, aukeratu behar duzue hautagaiak. Eta hor, aukera batzuk emango dizkizue.
Eta izena eman behar baduzue lehenengo aldiz, markatu behar duzue bigarrena, zerrenda irekiera. Eta beste ibilbide bat, osea beste bidetxo bat jarretu beharko duzue, zuen datuak sartzeko. Bai? Orduan, bueno, zerrenda irekiera, osea, izen ematea berria egiten duzuenak, ba hor dituzue pixkata esalpenak. Nahiko intuitiboa da, Osea, gehienetan garrantzitsuena da beti gorde botoia sakatzea hurrengora pasatzeko, baina, bueno, ez dauka misterio gehiegirik. Egia da ez dela oso modernoa, baina, bueno, nahiko erraz egiten da. Bai, markatu beharko duzue, bueno, zuen identifikazio datuak, eta hainbat lehiatilatxo markatu beharko dituzue, ba, bueno, pribatutasunarena, adingabekoen babesarena, eta hor ere, eskerrik asko, nahi baduzue, jadanik irakaskuntzan baldin bazaudete lanean, nahi baduzue, puntuak eta hori ofiziose barematzea, ba hor baimena eman beharko duzue, hor behan agertzen den bezala. Orduan, eta ez bazen duten emango, bazuek gero aparte eman beharko zenukete zuen zerbitzu horria, eta bar orduan, erosuena, klik eta azu egiten zarete. Orduan, ba, bueno, horret zuen datuak eta helbidea betetzea, eta urrengoa. Eta... Garrantzitsua da hemen, datu hauek izango dira, aurreskola partzuergoko pertsonal zerbitzukoek edo beste departamentuetako teknikariek erabiliko dituztenak zuekin harremanetan jartzeko. Momentuz, gure lan eskaintzak telefonoz kudeatzen dira, ordezkagune askotan eskatu dugu Steila sindikatutik, momentuz, bueno, en stand-by dago, espero dugula estera llegatzea, orduan. Importantea da, alde batetik kontratuak gutun arrunt bidez ailegatzen zaizkigulako etxera, vale? Orduan hemen jartzen duzun helbidera ailegatuko dira, eta telefonoa hemen jartzen duzuena izango da beraiek zuekin harremanetan jartzeko telefonoa, hau da, lan eskaintza jasotzeko telefonoa. Vale? Orduan, normalian txukuntasunez betetzen ditugu, baina, bueno, bada ez bada, abisatzen dugu. Bai. Gero hor lurraldeena lehena aipatu duguna, ba, hor markatuko zenukete zuek, jardun osoa edo partziala aukeratzeko aukera daukagu, orduan, ba, bueno, hor bakoitzak aukeratu aldugu bakarri partziala, bakarrik osoa edo biak, orduan hor bakoitzak baloratzen du, eta nahi duzun lurraldean izen ematen duzu, hori, pestaineta horiek lehiatilatxoak ere geisten, desplegatzen, eta hor markatzen dituzu zure nahiak. Garrantzitsua, zerrenda irekiera betetzen duzuenak, hau da, zuen izen ematea lehenengo aldiz egiten duzuenak. Ezin dituzue aldaketak egin baremazioa iraundu bitartean. Hau da, orain lehenengoan sartzen saretenean, sartzen dituzuen datuak, ezin izango dituzue aldatu. Jadanik izena emanda dugunok, bai, ordea. Orduan, argi izan, behin jartzen saretela betetzen, hartu tartetxo bat, egin kontzentratuta, gero aldaketak ezin dituzu egin, bale? Eta azkenean batzuetan gure momentu bateko erabakiak gero baldintzatzen gaituzte, bai? Orduan, gogoan izan, zerrenda irekiera markatzen duzuenok, izen emate berria, ezin dituzuela aldaketak egin. Gero, jakin ez dagoela desberdintasunik, lan eskaintza bat jaso dezakegu jardun osoan edo jardun partzialean. Jardun partzial horretan hainbat jardunaldi mota sartzen dira, bale? Minimoa ereuneko jarduna izango litzateke, baina jaso dezakegu erdian, bierenetan, bueno, seiren, kasuistikaz varias. Baina jakin puntuazioari begira berdin puntuatzen duela. Vale? Partzuergoan lan egindako egunak, berdin dio jardun osoan izan, eren batean lan egin, jardun erdian lan egin. Noski, bai balditu ondorioak gero gure lanbizitzan eta kotizazioan ja segurantza sozialarekiko, como todo contrato de trabajador. Baina kasu honetan puntuazioarekiko berdina da. Hor ez dago arazorik, bale? Orduan, urrengo botoiari emango genioke. Hori da. Eta ja... prestakuntza akademikoa, eta hemen ja, markatu beharko genuke hor, markatuta dagoen, borobil gorriarekin markatuta dagoen aukera hori, berria, eta hor, zuek hoberena zer da, aldez aurretik, igo nahi dituzuen dokumentu danak, hartu tartetxo bat, eta eskaneatu nahiko alik eta txukunen orduan eta hobeto, argazkia egin ordez, gaur egun badaude aplikazio pilo ez badaukazue impresora etxean, gaur egun daude mugikorretan ditugun hainbat aplikazio,
eskanerrak direla, doakoak direla, eta nahiko txukunak usten dituztenak dokumentuak, bai? Ez da beharrezkoa inprenta batera joatea eskaneatzera, baina, bueno, sortzen duzu PDF-a, jarri zuen titularen izena, bueno, txukuntasunez ordenatu dena karpetatxo baten, eta gero bazoazteia, behin izen ematea egiten hasten zaretela, dana sartzen, orduan, berria, pun, beitu, bazoaz igotzen ez, horra saltzen du, bueno, ze agiri mota den, dituz hor desplegable batzu, bueno, markatzen duzu, eta lan esperientzia baldin bada, pues, noiztik nora, bueno, hor daude, hainbat, aukera bete behar ditugunak, eta bagoaz apurka-apurka, eta garrantzitsua dokumentuak atxikitzea, porque bestela ez baditugu atxikitzen, ez digute ezer kontatuko. Vale? Hemen printzipioz, pestainita irakaskuntzan esperientzia jartzen du hemen, beste bat dago lan esperientzia jartzen duena, lan esperientzian adibidez, pribatuetako lan esperientzia hori, edo itunduetako lan esperientzia hori, igotzeko aukera dago. Ze pestaina hau aldatuz gero, hau ere aldatzen da, ondoko ere aldatzen da, eta hor ja bi aukera ditugu, lan bizitza eta enpresa ziurtagiria. Vale, ordan da un poco... A ber, nahiko intuitiboa da, baina beti daude zalantza de jo, non igo zer. Vale, ala ere, jakin, barematzen gaituzten teknikariek dokumentazio guztia begiratuko dutela, naizta pestaina batean edo bestean ikan. Vale, beraiek ikusiko dituzte hor dokumentu pilo bat igota edo gutxi edo dana delakoa, eta danak begiratuko dituzte orduan eskeskatu. Ze beraiek badakite, zeri egiten dion referentzia dokumentu bakoitza eta bar. Vale, orduan lasai egon alde horretatik. Bueno, galderak, pero... Badakit daudela galderak hemen, nago behiratzen eta, baina gero erantzungo ditugu, bale? Horrela dan ikusiko dugu. Bale, igoko gara purtxo bat, gora, a ber... Bai, hau zen izen emate berri eta, bueno, barematu behar baldin badugu... Falta da azken... Bale, barkatu. Me parecía raro, digo, la última. Vale. Hori, eskabidea amaitu eta agiria sortu. Orduan, hor bai, lehenengo aldia denez izena ematen duzuela, agiri bat sortuko zaizue, non, agertuko da, jada zuen datua jaso dituztela, eta izapidotuko dela, edo olako zer hor agertuko zaizkizue igo dituzuen dokumentuen zerrenda, eta, bueno, agiri bat izango duzue hori ziurtatzen duena, besterik gabe. Eta bueno, gero ja, besteok, jada izen eman da dugunok, hori guztia pausu horiek aurreztuko genituzke, eta bueno, hor ditugu hainbat aukera ez, gure aukerak aldatzea, hau da, jardunean aukerak aldatzea, sonaldetan aukerak aldatzea, eta gero, hori, baimena ematea aurreskola partzuergoari aurrezkuntzako esperientzia hori ofizioz barematzeko ere, hezkuntza sailetik. Orduan, bueno, hor pizkat enredatzea, hori, jakin, jada izena, osea, ja izan gaiaren fitxa dugunok, eta jada izena eman da dugunok, sartu algarela nahi dugun beste, eta aldaketak egin alditugula nahi dugun beste, ze azaroaren 24 arte hau zabalik izango dugu, jakin, gordeta geratuko dela, egin dugun azken aldaketa, orduan kontu zibili, zer ibiltzen garen hor aldatzen eta, baina, bueno, sartu algarela, orain baloratu dut, babitu, partzialak enduko dudala, bueno, jakin, 24 arte daukagula aukera hor aldaketak egiteko. Hori bakarrik, jadanik izen eman da dugunak. Orduan, bueno, alegatu nahi ditugula pribatuko lan esperientziak eta, porque publikakoak ofizioz egingo dira, bueno, hemen egongo dira merezumendu orokorrak, berria markatu beharko genuke, hor, eta berria txertatu, berdina PDF-tu, eta horrigo lan esperientzia, bizitza laborala, lan bizitza, eta, bueno, depende ze dokumento zabaltzen dugun desplegablean, bat igotzea eta beste ordan. Bueno, joan zait, ez dakitze gertatu da. Hemen asuntoa da, dokumentu edo meritu, edo lan esperientzia bakoitza igotzeko berri bat sortu behar dugula. Osea, ni adibidez egon baldin banaiz, ez dakiz ikastolatan, eta gero ez dakiz aurretzen degi batuan, eta gero aparte dakat no seke, pues 3 aldiz eman beharko diot berria horri, bete behar dudana lan esperientziarekiko edo eta dokumentazioa entregatzea eta maitzea, eta orduan ja igota geratuko da. Oianak esan duen bezala, barruan baldin bazaudete da, ez da sortuko esagiririk ez, gorde botoiari sakatuta, eta hor geratzen dan stand-by,
urrengo gunean te arrepientes odana delakoa, aukera dago, baina ez da ezer sartzen sortzen. zara berriro eta horko zerrenda horretan agertuko zaizkizu, atzo igo zenituen dokumentuek, gaizki egin nuen, astu zitzaidan ez dakizera txikitzea. Bazoaz, ezabatu ezakezu, berriro igo, ikusi, orduan, ez da generatzen, ez dokumenturik, ez ziurtagiririk, ez ezer. Hor gordeta dagoena, geratzena, listo. Bai? Orduan. Gero bai jartzen hori dokumentazioa entregatzen amaitzea eta erregistratzea, bai, erregistratzen da, baina, bueno, hala ere aldaketak egin alditugu eta beti ere konfirmatu botoitxu horrekin eta listo. Hori da. Vale. Ikusiko dugu nahi badezue, orain partekatuko dizuet, izangaiaren fitxa bat. Izangaiaren fitxa, zuek ikusteko, printzipioz izena ematen duzuenean, hau ez duzue sortuta, hau da azkenian ikusteko izengaiek bakoitzak daukan, edo hautagai bakoitzak daukan, meritatuta daukan guztia, igota duguna, gure ikastaroak, gure ikasketak, gure lan esperientziak eta bar, bale? Izena ematen duzuenean ez da hau egongo, gero bai agertuko da ezigunearen atalean. Ze jakin ezigunea beti irekita dugula. Bale? Beste kontu bat da, baremazio prozesua irekita egotea edo ez. Baina ezigunean beti egongo dira printzipioz gure izengaiaren fitxa eta aurreskolak partzuergoko zerrenda. Zerrendak ikusteko, gero ikusiko dugu zerrendak. Gero sartuko gara eta erakusten dugu. Ikusteko nola doia zerrenda horiek, baina beti egongo dira hor orduan. Hau da sortzen da, ja behin zerrendan egon da, sortzen da dokumentua. Bai, eta hori ikusten duzuenez, agertzen da ze aukerak dituzuen markatuak, kasu honetan Araba, iparraldea eta hegoaldea, partziala eta osoa, ez? Agertzen da, gero lehen esan dugun titulazio horren bataz besteko nota horrek ematen dizkizun, puntuak, eta gero hemen agertzen da desberdinduta lan esperientzia. Hau da, barruan jartzen dutena beraiek da haurreskolak partzuergoko lan esperientzia, kanpoan, bertatik kanpo egindakoa, bai pribatuetan, edo aurreskuntzako geletan, aurreskuntzako irakasle bezala izango bazen, hor agertuko bazen orduan, ikusten duzue puntuak eta desberdina dela. Eta gero, beherago joaten baldin bagara, hor dago desgloso guztia. Ja da izen eman da duzuene, ikusten duzue hor, konfirmatu beharko zenukete, lan esperientzia hori ondo sartuta duzuela. Orain arte, barematuak izan zarete, basarete, ez da beharrezkoa 2012 joatea ikusteko ondo konputatuta dagoen, edo ez. Azkenean da, aurreko baremazioko puntuak eta ikusita, kalkulatu aurreko abenduaren 16tik, oraingo iraiaren 30 arte, zenba puntu izan beharko zen dituzketen, begiratu hor ondo, bai zuen azkenengo kontratuak, azken tarte horretako kontratuak ondo egotea, eta hor pixka matematika egitea, eta deskuadratzen dit, guazen bilatzera non dagoen fokoa, ez? Jakin hemen agertzen denean, gehi 165, hori da, kontratupean egon baldin bagara 165 egun baino gehiago, aplikatzen diguten neurri onuragarri hori, direla 0,31 puntu gehiago, ze goski, printzipioz dira, abuztua kontratupean egongo bagina bezala, ez? Azkenean da, uda puntuatzea esan nahiko genuke. Orduan, hor da pizkat trasteatzea eta deskuadratzen dizuena pizkat saiatzea argitzen, jasuz berriro, zen izan daiteken arazoa, eta gero, batzuek egon zaretela esentzia fiktizioan, lehen aipatu ditugun egoera babestu horietan, kasu honetan da esentzia fiktizioa, hau da, zerrendetan momentu horretan deia ez jasotzeko, baina bai puntuatzen da. Jakin bakarrik puntuatzen dela baremazio hauetarako. Hau da, meritu lehiaketa egon dena adibidez, edo beste lan eskaintza publiko bat egongo balitz, esperientzia honek ez du konputatzen. Bakarrik baremoetarako, ordezkoen zerrendan horretan barematzeko, baino
lan eskaintza bat egongo balitz, puntu guzti hauek ez lukete konputatuko, bale? Zuek ere aintzat izateko hori, noizbait planteatzen baduzue horrelako esidentzia bat hartzea. Orduan, ateratzen dira aparte, hauek justifikatuta daudeia da, orduan, hor agertzen dira, ez? Baina, hori da pixkat izan gaiaren fitxaren izaera, hau da, ez dauka misterio handirik ere, azkenean da, zuen kontratuak hartu, lanbizitzarekin askotan, baitu hemen data batek ez dit kointziditzen, hoberena alderatzea lanbizitzarekin, dudak baldin badituzu, azkenean, lanbizitza da garrantzitsuena. Bai, horra batzuetan gertatu izan da akatsak daudela, azkenean datuak bolkatzen direlako eta batzuetan akatsak gertatzen direlako, orduan, eta horretan arazorik baldin baduzue, edo idatzi baremazioa@haurreskolak.eusera, edo bestela, meritu berri bat igotzera joango bazinaten bezala, egin alduzu idatzi bat, ez nator bat, hemen jartzen didan puntuaketarekin, ni lan egin nuen tarte honetan, eta datak ez diateko intziditzen, edo lokesea, edo esentzia fiktizioan egon nintzen eta ez diazue konputatu, hor idazki bat egin, PDF-tu, atxikitu berriro lanbizitza, eta beraiek, aintzanek lehen esan bezala, dokumentu guzti hori deskargatuko dituzte, orduan, hemen, arazo bat dago, goazen begiratzera. Naiz eta gero erreklamazio epe bat zabaltzen da, baina aldez horretik igual, jartzen baldin badugu, edo abisatzen badiegu, hor daturen batean akatsa dagoela, igual, pausu bat aurrezten dugu, ez? Orduan, Eguniko, aipatzearren ikusten duzu hemen puntuazioak agertzen direla, klaro, hemen asuntua da puntuazioiek hoien batura ez dela agertuko, bale? Orduan oso garrantzitsua da izengaiaren fitxa konprobatzea, baina are garrantzitsuagoa da behin-behineko zerrenda ateratzen denean, bertan agertzen den puntuazioa konprobatzea, ze hori izango da erabiliko duten euskarria lan eskaintzak banatzeko. Bale, ze gerta liteke izengaiaren fitxa modu batean agertzea eta batian gero zerrendan puntuazioan akatz bat egotea dalakoa. Orduan, garrantzitsua da hori, eta jakiteko zein dan zuen benetako puntuazioa, gero ikusiko dugu zerrenda hori nola jartzen duten, jakiteko zuen benetako puntuazioa eta beharrezkoa da behin-behineko eta gero behin-betiko zerrenda horiek begiratzea. Bale? Ikusiko dugu igual ezigunea? Bai. A ber, segundutxu bat. Sartuko naiz guztiz. Vale. A ber, partekatuko dugu... Si nos dejan... Vale. Vale, hemen daukago ezigunea, jazartu gara, Oiana con toda su amabilidad utziko digu bere ikusten. Esan dakoa, lehen aipatutakoa Oiana, sartzen gara, hemen eremu pertsonalean, esapidea langile saiarekin, eta hemen dago asuntua. Zerrenda irekiera sakatuko duzue, orain izena eman nahi baldin baduzue Haurreskolak Partzuergoko zerrendetan, eta ja izena eman da baldin badaukagu, duela urte bat, 2, 10 edo lokesea, hautagaietan sartuko gara. Irekiko zaigu leiho berria, eta hemen ikusten duzuen moduan, deialdian sakatuz gero, deskargatzen da PDF bat deialdiarekin, izengaiaren fitxa da, orain ikusten egon garen fitxa berdina, beste PDF bat deskargatzen da, horrekin. Baremazio eta berberamazio araudia, ikusi dugun gida hori nola gertzen da lan esperientzia, ikasketak, zonaldeak, porque claro, a lo loco tampoco, begiratu ondo zeherri sartzen dan zonalde bakoitzean, adibidez Arabako kasuan, aipatzekoa da Gasteiz erdibituta dagoela 2 zonaldeetan. Gasteizeko haurreskola erdiak iparraldean daude eta Gasteizeko haurreskola beste erdiak hegoaldean daude, orduan kontuz horrekin. Hor importantea da begiratzea. Aplikazioaren gida ere ikusi dugu, eta ja online eskabidea. Eta hau dira, hemen sakatuta gertuko zaigu,
Bai, lehen sartzen gara lehen ja gida aplikatibora. ikusi dugun pausu horiek jarraitzera. Oianaren kasuan, pues ja barematuta dagoenez eta aldaketa guztiak, gaur aldaketak egingo ditu, edo ez. Lo mismo le da, ze aurreskoletan egon da lanean, orduan hori ofizioz barematuko diote, baina aukera dauka bia sartzeko, hogeita laura arte, ¿vale? O sea, que principios, esto es lo que hay. Bai. Gero, hemen atzera, bueno, hor goian daukazu zerrendako urrenkera nirea momentu honetan lanean hangoen ez da ikusten, baina deiaren 6 zaudetenean, hor klikatuta ateratzen zaizue zenbat pertsona dituzue osoan, zenbat pertsona dituzue partzialean aurretik, bai? Batzuek ja hezkuntzan ere zaudetenez badakizue hori zelan erabiltzen dan edo zelan interpretatu, baino bueno, hor agertzen da zenbat pertsona dituzuen, pixkat igual jakiteko, baitu 1000 pertsona badituta aurretik, baliteke igual oraindik pixka falta izatea lan egiteko edo dei hori jasotzeko. Jakin dena den egunero ez dela eguneratzen. Gure kasuan ez. Ordezkagune oraindik ez daukagunez eta bueno, hor dago pixkat informatibo bezala, baino hoberena da jarraitzea pixkat bai enpresak alde batetik web horrian zintzilikatzen duen eta gero bai sindikatuok beste aldetik partekatzen dugun ordezkapenen taula hori, ez? Orduan garrantzitsua da jakitea zu zein postutan zauden, orain ikusiko dugula zerrenda non begiratu eta ikustea zein postutan gauden eta joatea ikusten. Baitu azken deituen taula eguneratu dute eta deitu diote zakiz zenbakiari, bueno, oraindik igual patxada sar dezaket edo igual deia jasoko dut, ez? Hor pixkat tanteatzeko. Beraz, bueno, ikusiko dugu non topatu zerrenda. Vale. Baremazio zerrenda, bueno, hemen ere ez digunean badaude. Baino... Se supone que daude atzean, ez da? Bai. Hemen egon beharko lirateke, baina igual ez... Oberena aurreskolen horri aldetik sartzea. Normalian ikuste baremazio irekita dagoenez zerrendak ikusteko aukera hori kendu dutela, bale? Ze principios, hemen, agertu beharko lirateke. Lurraldeka ateratzen da, bai orokorra, bai lurraldeka gero. Bai? Kontuan izan, hasiera batean, beste modu batean hasi baziren ere, orain beti hartzen direla kontuan zerrenda orokorreko zenbakiak. Naiz eta 3 lurraldetako zerrendak egon, beraiek jartzen duten taulan eta gero sindikatu partekatzen dugun taula horretan, zerrenda orokorreko zenbakiak jartzen dituztela. Orduan hori izan behar duzuela pixkat zuek aloro. Jakin behar duzuela zein postutan zaudete. Hemen daukagu... Hemen dago dana, beharrezkoa duzuen guztia hemen topatuko duzue, bale? Hau oso garrantzitsua da jakitea. Albisteak ateratzen direnean, albisteekin esan nahi dugu, hori adibidez publikatzen dute, argitaratzen dute, baremazioa irekiko dela eta hemen portada honetan agertzen dira beharrezkoa den informazio guztia, bale? Adibidez hemen publikatu zuten baremazio irekiko zela eta ikusten duzuen moduan informazio guztia hemen dago. Noiz egiten da, eskaerak egiteko epea noiz, deialdia deskargatzeko, hemen sakatzen dugu eta PDF-ak deskargatzen dira, dana dago, bale? Eta gero langile moduan, edo hautagai moduan, interesatzen zaiguna da informazio orokor honetan agertzen dana, bale? Helbide eta telefonoak, enpresarenak, partzurokoak hemen daude, arautzen gaituzten dekretu lanitzarmena, Ukoagiria, ordezkoen araudia. Dana. Baremazio araudi hau ere badago hor ikusten duzuenez. Eta hortxe, hezitzaileak atalean, agertzen dira gure zerrendak. Hemen sakatzen badezue, PDF bat deskargatzen da. Hau da aurreskola partzuergoko zerrenda. Momentu honetan, hau da pasadan baremazioan, ateratako behin betiko zerrenda. Gorako elegiteak ebatzi ostean eta dana. Eta hau da, gaur egun erabiltzen ari direna, lan eskaintzak emateko. Baremazio hau, honetan, behin betiko zerrenda hori publikatzen denean, Oianak esan duen moduan, maiatz aldera aurre ikusten dena, hurrengo gunean erabiltzen hasiko dira, eta orduan hau kenduko dute, eta bestea jarriko dute. Ikusten dezuenez,
Y si no te importa, te busco a ti. Bai, salduko dizu. Horrela arraza bengo dugu, a ber, usten didan... Bestela, A ber, topatzen dugun oiana... Hemen daukagu, bale? Ikusten duzuenez, hor daude zutabe ezberdinak, zutabe bakoitza 0,75 tonek da bataz besteko notarena. Hor agertuko da, depende, pues hemen justo, pues miren edurne goian dagoena ikusten dugu bataz besteko nota altuagoa zuenez, jaso duela puntu oso bat, bale? Baina bataz besteko notagatik, ez haurreskuntzako titulazio horrengatik. Ze, aparte igotako ikasketak, agertzen dira zutabe marroi kolore honetan. Titulazioa guztira, TG jartzen duen horretan. Hori da. Hor egiten da batuketa. Bai. Igotako ikasketak, minorra, aipamena, edo irakasle diplomatura hoien batura egiten da, eta hor agertzen da puntuazio hori. Bale? Eta gero hor ikusten duzuen zutabe berde horretan nire kasuan, APG ikusten duzuen hori, da lehena izaldu dizuedana, aparte puntuazioa guztira. Dala, nire kasuan, excedentzia fiktizioan egondako puntu horiek. Azkenean, baremaziorako bai, baino gero beste eskaintzetarako, lan eskaintzetarako, prozesu desberdinetarako, ez du konputatzen. Orduan, eta danen batura, hor agertzen da, guztira. Eta, lortzen dugun, puntuazioan horren arabera, ordenatzen gaituzte. Eta horrela funtzionatzen du. Azkenean, eta hortik badoaz, lan eskaintzak egiteko, deiak egiten. Urdinean, agertzen dena da lan esperientzia. Bai. Hor, hemen garrantzitua da, hori, azkenian behin-behineko zerrenda hori agertzen danean, importantea da oianak esan duen moduan, batuketa egiten astea, lanbizitza hartuta, zenbat egun markatzen dira lanbizitza honetan, 1000 egun, partzuergoan. Bale, 1000 egun, jakinda, egun bakoitza 0,0 bat, dago biderketa egin, eta zenbaki bat emango dizue, zenbaki horrek zenbaki hori berdina izan behar da. Zerrenda horretan agertzen danarekin. Eta horri gehituko diogu gero, hori, bataz besteko notan jasotakoa, edo ikasketa baditugu bestea, edo dana delakoa. Vale. Poco más, a ber, hemen asuntua da hori. Garrantzitsua dela, gero ja behin izena eman da, adibidez, ordezkoen araudia kontrolatzea. Vale, porque hor, pues, lan eskaintza jasotzen ditugu, baina hor kasuistika berezi batzuk daude, ukoak egiteko aukerak daude ere, arautzen gaitu, bale? Orduan, hautagai moduan, interesgarria enteratzea. Gero, alare, egingo du igual galdera erantzunak, eta gero sartuko gara gure webunean igual ikusteko zehor daukagu dana nahiko txukun jasota. Bale. Orduan ez dakit galderak dauden, badakit, txatean bazeuden batzuk, ez? Bai, galdetu duzue batzuk, grabatuta geratuko den, eta bai, horregatik orain norbaiten nahi baldin badu zehozer komentatu edo galdetu ahoz esango dut, ez dago aukerari, jakin zuen ahotsa grabatuko dela, baina, kamera itzaltzeko aukera hori duzue, egon las, bale? A ber, uste dut Maikak ere gure lankideak erantzun duela hori, bai. Vale. A ber, Larrak galdetzen digu, ni azkenengo horri arte heltzen naiz, eta dana ondo, baina eskabidea amaitu eta agiria sortu botoia sakatzean taula bat agertzen zain, eta ezko da, nan sartzea dokumentazioa talean, eta gauza da, lehenengo horri aldean ez dudala nan sartzeko aukerari, jarrita agertzen da, jada hasieratik. Join, que konprobatu nahi dut gauza bat, horrekin, porque suposatzen den dana eskaneatu eta igo beharko duzula merezimenduekin batera. Nik uste hor dagola akatza. Claro, nana sartzearekin bakarrik ez dut uste nahikoa izango denik idatzita eta eskaneatu eta igo beharko duzuela PDF moduan izen ematea egiten ari bazarete. Nik uste hor egongo dela akatza. Edo, bai, porque principios nik uste hori dela kontua, a ber, ez du gainera SMS jartzen.
nanari buruz, baina nik horrela egingo nuke. Eskaneatu, PDF-a sortu, eta sartu beste titulazioekin batera. Esan bezala, ez du igual ez duzu topatzen, aukera... Toki konkretua hori egiteko, ez? Baina teknikariek begiratuko dute, osea, que lasai egon, bale? Eta bestela, arazoa mantentzen baldin bada, Oianak aipatutako baremazioa @haurreskolak.eus emailera idatzi, erantzuna jasoko duzu bai ala bai eta lagunduko dizuete, bale? Baina, Larra, barkatu, ikusten ari naiz, oren idazten duzu, finkatu zara. Orduan ez dauka zentzurik baremazio zerrenda, osea, desagertuko zara ulertzen, ja finkoa zara ulertzen dut haurreskolak partzuergoan, ez? Plaza lortu duzula. Orduan ez duzu prozesu hau egin behar. Hau da ordezkoen zerrendarako, orduan zu ja zorionak, baino zara ordezkoan finkoa zara. Ez? Ulertzen dudanagatik, igual argitu nahi baduzu orain txataren bidez. Bitartean joango gara beste finkoa, claro. Ez da, kontua da prozesu hau balakarrik dela, ordezko moduan jasotzeko puntuak. Finko bilakatu garena... Nahi duela puntuatu aurrezkuntza, baina hori izango da aurrezkuntzako baremazio epea zabaltzen denean, hor markatu beharko duzu, gurean, orain lehen esan dugun bezala, kontrara, osea, azkenean lehiatilatxo hori, bai mesedez aurrezkolatako puntuak eta nahi dut hemen konputatzea. Hemen asuntua da, zerrenda ezberdinak daudela. Vale. Haurreskolak partzuergoko zerrendak daude, haurreskuntzako irakasleen zerrendak daude, lehen hezkuntzako zerrendak, DBH-koak, lanbide heziketakoak, hezkuntza laguntzako espezialistak, bai, fisioterapeutak, logopedak eta bar. Eta bakoitzak kudeatzen dala independienteki, eta bakoitzak berarauak dituela. Bale, orduan, momentu honetan irekita dagoena da haurreskolak partzuergokoa, eta bakarrik haurreskolak partzuergoari begira egingo ditugu aldaketak eta bar. Ni HH-ko irakasle zerrenda horietan izena emanda baldin badaukat, beraien baremazioa irekitzean, orduan, eman beharko diot baimena, ze beraiek berdin jaso daukate, nire haurreskolak partzuergoko lan esperientzia puntuatzeko. Adibidez, hezkuntza laguntzako espezialisten zerrendetan lortutako esperientzia gurean ez du barematzen. Askotan ez klasetik eskatu dugu, baina ez dute onartu. Eta ala kontra, gure lan esperientzia beraien zerrendetan beste ez du barematzen. Orduan, hori argi izan, zerrenda bakoitza ezberdin kudeatzen da eta prozesu ezberdina dira eta arau ezberdinak dituzte, kontuz. Batez lan eskaintza jasotzeko orduan eta bar. Eta azkenean, beraien baremazioa oraindik ez da zabaldu. Laizter ere argitaratuko da, ze data hauetan ibiltzen da normalean, baina momentuz ez dute argitaratu. Baina bertan nahi baduzu puntuatzea, momentu horretan, baremazio horretan, dela beste prozesu bat, bertan markatu beharko duzu, bai, Larra? Hori da kontua, bai, badakigu beti egin dugula hemen, baina ja finko moduan egonda, ezke ja prozesu honetan ezin duzu parte hartu. Ja ez zara hautagai bat. De hecho, hori da, zerrenda horretan bilatuko bazina, berez ezinateke egon beharko ordezkoen zerrenda horretan, ze kendu zituzten meritu lehiaketan finkatu zirenak. Batzuk geratzen dira, ze azken momentuan egon zen beste repeska bat izango dut, baino berez bilatzen baldin bazara, printzipioz ezinateke agertu beharko, finkoa baldin bazara partzuergoan, bai? Konpultsazioaren asuntua. Konpultsazioa duela, pasadan urtean jakendu zan, prozesu hau guztiz online egiten hasi ginenean. Hori ja ahaztu. Ez da konpultsaziorik egin behar. Gu eskaneatu behar dugu titulu edo dana delakoa daukaguna, eta printzipioz original bat eskaneatzen duzunez, koloretan eta dana eskaneatuko da eta hori igoko duzu. Punto sakabu. Ez da beste kopia bat. Azkenean konpultsazio bat da, kopia bat aurkeztuko dudanez, norbaitek ziurtatu behar du, kopia eta originala berdina direla, eta orduan sigillo bat jartzen duen plan de doi fe, hau kopia berdina dela, bai. Y todo correcto. Orain ez da beharrezkoa, bale? Bidaltzen dugun kopia, esango dut, no es una copia, es una foto, o sea, eskan originala. Ulertzen da, zintzotasunez jolakatu dugula, ez? Eta gure benetazko titulua bidaltzen ari garela. Orduan, ez da ezer konpultsatu behar, eta berdina, beste batek ze bata ere... Claro, hemen asuntua da batzutan jasotzen duzuela Euskara titulua unibertsitate tituluaren barruan.
garrantzitsua da, orduan, unibertsitateak ematen dizuen espediente akademikoan edo ziurtagirian edo dena delakoa igotzea, behintzat horri edo non agertzen den ze bat ematen dizutela ikasketa hori bukatu duzulako, bale? Ze partzuergoak ez baldin badu ikusten, ez baldin badu dauka justifikazio hori, zerrendan ezingo zara sartu. Orduan importantea da, bale? Titula igo, bale, baina, ze bat jartzen du, aquí en esta página, pues txosten hori, edo horri hori ere, aurkeztu, bai. Vale, osea, zuek, cuanto más mejor, porque gero arazoak egon daitezke. Vale. Nire galdera da, zer atxikitu behar dut egoera babestuan. Haurdunaldian ere puntuatu egiten du, lanbizitza, familia liburua eta idazkiren bat egin behar da esanez gure egoera azalduz, eta non igo behar da. Bai, egin beharko zenuke, non igo, merezimendu edo meritu, nola jartzen zuen, meritu... Merezimendua gehitzea jartzen du. Hor, egizu, zuk esaten duzuna, egizu idazki bat, non, ez daki zein tartean egon naiz ezidentzia, ez da ezidentzia fiktizioa, haurdunaldia da kasu honetan. Si, berdina da. Osa, kasua da, berdina da. Orduan, ez dakit zein epeetan egoera honetan egon naiz, eta hau puntuatzea eskatzen dizuet. Zehazten duzu, sinatzen duzu, nahiko txukuna egin, eta horreri gehitzen diozu gero lanbizitza eta familia liburua. Eta horrela, beraiek konfirmatu alko dute, beraiek nahi dutena da, ikusi zu garai horretan etzarela beste toki batean lanean egon. Besterik gabe. Osa, lanbizitzan agertzen zarela langabe, edo lo que sea, baino, etzarela beste, zure osoko fruta den da lanean egon garai horretan. Ze orduan ez dizkizuteke, ez zizuten puntuazio hori emango, bai. Orduan, hori konfirmatzeko daukasun erraminta, lanbizitza, familia liburua, eta idazkitxoa, eskaera eginez. Eskaneatzen duzu, digotzen duzu. Hemen asuntua da, eta garrantzitua da esatea, haurdunaldian edo egoera babestu hauek puntuatzeko zure zenbakira ailegatu behar dira. Bale? Osa, ez du bailio, jarriko dizuet adibide bat, normalian zerrendak ailegatzen dira 5.000, 6.000 hautagai hor tarten gaude, zenbaki horietan, bale? Baina momentu honetan zerrendak 9.000 eta piko hautagai ez osatua dago. Puntuatzeko deia jaso behar dezu, edo zure zenbakira ailegatu behar dira, bale? Osa, egoera babestua da, porque ailegatu zareten ere zenbakira, baina ni egoera berezi batean nago, ezin dut lan eskaintza hori hartu egoera berezi horretan nagoelako, eta orduan babes neurri moduan, esate dizute, lasai egon, lan eskaintza ez duzu hartzen, ez zaude kontratupean, ez duzu kotizatuko ez ezebez, baina emango dizkizut puntu horiek. Bale? Orduan, hau importantea da, porque, claro, bapatian 8.000 garrenak, aurkezten baldin badu hau, ez diote puntuatuko, ez direla ailegatu. Bere zenbakira lan eskaintzan dingik ez dalako iritsi. Hori da. Ulertzen. Hor interesgarri izaten da, hori. Baldin badakigu egoera horretan gaudela eta laizter deia jaso beharko bagenu, aloro ibiltzea zerrenda zelan mugitzen doan, eta hor puntuatuko genuke gure atzekoak puntuatzen duen berdina. Eso es. Ze berez hori izango zen guri zegokigun lan eskaintza, bai? Vale. Udalekuetan... Maikak erantzun dio, baina, udalekuetan begirale ez, hemen komentatu guduna lehen, lana puntuatzen du, edo kanpoko lan esperientzia hori puntuatuko du, aurrezkuntzako ezitzaile teknikari edo ezitzaile moduan ibili bagara. Punto se acabó. Vale? Vale. Nerea galdetzen du, lehen biziko, izen ematea egiten badugu, ulertu dudanaren arabera, maiatza arte ez dugu lan egiteko aukerarik izango, ezta? Hori da. Hori da. Zerrenda indarrean sartu arte, zerrenda horretan zure izena ez da agertuko. Orduan, itxaron behar duzu, eta gero kontuan izan, depende zenbateko lan esperientzia daukasun eta barematzen zaizun, balitekeela igual ikasturte horretan oraindik deirik ez jasotzea, depende, zein puntura arte iristen ari garen, ez? Kontuan izan hori ere. Ni gonbidatzen zaituztet pizkat ikustera eta pentsatzera, kalkulatzera, zenbat puntu izango dituzuen gutxi gora bera, pizkat zuen panorama zein den jakiteko, eta zuek ubikatzeko, baino egin kalkulu pizkatolan
altuntun, eta begiratu zerrendako zein postutan egongo zinatekeen gutxi gora bera. Eta ere gero gure web horrian aintzanek erakutsiko digula zelan navegatu bertatik, dago aurreko urteko pixkat deituen historikoa, ez? Zenbakitara iristen den. Orduan hori ikusi alduzu, jo, babetu kalkulatzen dut egongo naizela 6.000 garrena, eta bera aurreko urtean noiz iritsi zitzaion pixkat gutxi gora bera deia, ez? Zuek ere, pues, zuen igual lan aukerak edo beste eskaintza batu jasotzen badituzue hemendik kanpo, ba hori kontuan hartzeko, bai, interesgarria da. Bentsa jakiteko, zuek ikusteko zein panoramatan geratzen zareten, edo zertara zatozten, ez? Pizkat itxarotera edo justo segido maietzean deia jasotzera. Bai. Aurreko urtetik. Aldaketak ez baldin badituzu egin nahi, ez zer, listetatik ez bazte kanpora. Hemen ja nere gomendioa. Sartu ezigunean, konprobatu datu guztiak ondo daudela, konprobatu dana ondo dagoela, gorde, eta sakau. Baina behintzat sartu eta begiratu. Vale? Porque hori txorrada bat da, gorde botoiari sakatzea txorrada bat da ere, eta, bueno, pues txika. Nik egin dut behintzat eta konprobatu. Bai, txekeatzea, begiratzea, porque batzuetan, igual fidatzen gara, baina igual batzuetan zer badaz papelatu. Hortik edo, bueno, momentu dago. Saldatu dut emaila eta momentu honetan ez naiz konstiente, ze emailez ere batzutan gurekin harremanetan jartzen dira, eta orduan ez naiz konstiente, aldaketa hori egin dudala eta jaz dudala bestea erabiltzen, eta batean, pues eske daukat beste emaila jarrita, aldatuko dut. Osa, txorradak edo, bueno, txorradak, a ber, gure datuak eta begiratzea ez dago gaizki. Total, izango da momentu txuan. Bai, edo, bueno, behitu errendit dago aurre jarrita nire telefono finkoa, eta nire gurasoen etxeko telefono finkoa zen, eta ez naiz bizi, porque askotan, jakin deia egiten digutela, bi telefono baldin baditugu bertan apuntatuta, osea, gure izan gaiaren fitxa horretan ikusi ditugun datuetan, bi telefonoetara dituko gaituzte, orduan, finkoan ez basarete inoiz egongo, ez jarri. Claro. Ez daukazen zurik, bai. Eta bere erantzu gadezen du, amatasun bajan egoera babestutzat hartzen da. Bai, berdina, baino jakin behar duzu zuri, dei hori jasotzea segokizuela, bai. Hori da, ikusiko dugu nahi badezue, araudia eta gure webgunea topatzeko batez be, hori topatzeko beharrezkoak dituzuen euskarriak. Azkenian apuntatzen gara zerrendetan, bueno, da Steilaseko webgunea, hemen sektoretan, jakin hezkuntzako sindikatua garela, orduan hezkuntzaren barnean, hezkuntza publikoaren barnean, eta pribatuko langileak ere babesten ditugu, Baina hor, dauden sektore guztiak eramaten ditugula, irakasleak, lehen aipatutakoak, hezkuntza laguntzako espezialistak edo lan legepeko eta irakasleak, haurreskola partzuergoa, pribatuko langileak, edo itundutako langileak ere, eta unibertsitatekoa. Eta gero Nafarroan ere daukagu. Haurreskolak partzuergoan sakatuta, hemen ikusiko dituzue, bueno, sindikatu moduan partekatzen dugun informazio guztia, bale? Albisteak, baina hemen azpian, nik uste hautagaientzat beharrezkoak diren euskarriak daudela ere, orduan. Ordezkoen araudi hau oso garrantzitsua da zuek irakurtzea, zehora gertzen dira, hori, arautzen gaituzten danak. Así como a bote pronto eta azkar batean hau ja bakoitzak egin behar du azterlana, edo, bueno, agertzen dira baldintza orokorrak, hautagaien egoerak zintzuk izan daitezke, lanean, baja egoeran, benbeineko baja egoeran hori da, lanerako prest lehentasunarekin, tabar, eta hemen agertzen diren aldi baterako baja hauek dira, lan eskaintzari uko egiteko dauden aukerak. Nik lan eskaintza bat jasotzen baldin badit, uko egin diezaioket, amatasunean nagolako. Bajan nagolako. Adopzioan nagolako, harreran nagolako, azterketa bat daukadalako, medikua daukadalako. Hainbat eta hainbat dira ukoak. Horien artean egoera babestuak daude, eta hor jartzen du. Baremazioan puntuatzea, egoera babestuak, eta hor egiten dio referentzia ikusten duzuenez, aurreko artikulu horreri. 5.3 artikuloa, B, C, D, eta asaltzen dizu
bueno, aurrak edo bigarren mailako senideak zaintzeko, eta bar, orduan, bueno, hor daude zehaztuta pizka zeintzuk diren egoera babestu horiek eta zeinetan puntuatzen dugun, azaldu dugun moduan, berez gure posturaino edo gure zenbakiraino iritsiko bada, edo iritsi bada dei hori. Hori da. Bai? Eta behan, jaisten baldin badezue, orduan agertzen da, hemen, bez? Puntuazioa zenbatzeko beharrezkoa da honako dokumentazio hau ematea. Orduan, depende zein den kasuistika, dokumentazio bat edo beste bat eskatuko zaizue, eta hori igo beharko duzue. Adibidez, gurasotasun biologikoa bada, familia liburua. Adopzioa baldin bada, administrazioaren ebazpena. Baldin bada haurdunaldiagatiko mediko espezialista txostena frogatzen duena, que es imposible lanean Egotea. bai. Vale? Eta amaieran jartzen du lanbizitza edozein kasut. Beti, ziurtagiri horretaz aparte lanbizitza atxikituko dugu. Vale? Orduan, esandakoa, garrantzitsua da dokumentu hau ezagutzea, ze gero hemen daude penalizazioak, ze penalizazioak jaso ditzazkegu be. Importantea da, bale? Hala ere, sindikatuan beti prest ditugu telefonoak eta guri mailak eta dana, zuen zalantzak argitzeko. Orduan, inoiz ez geratu zalantzarekin, askotan hitz egiten du igual besteekin, eta, no, es que esta me ha dicho, es que no sé qué. Nere gomendioa da beti gure gana jostzea, azkenian, el telefono eskatxarra este es un poco ala moduzkoa, bale? Eta hemen oianak aipatutako bi taulatzuak ditugu. Hauek gu sortzen ditugu, 2022-23ko taula oraindik utzi dugu zuek historiko hori ikusi ahal izateko. Irekitzen da, hay que dejarse un poco la vista, barkatu, baina esketzeko beste modu bat egiteko. Eta hemen, nola interpretatu hau? Oso erraza. Ikusten duzuen moduan, hauek dira emandako ordezkapenak, ordezkapen normalak, ze kontratu ezberdina ditugu partzuergoan, pertsona bat ordezkatu dezakegu, alde batetik, lan metak eta kontratuak ditugu, inor ez dugu ordezkatzen, ez dago pertsona bat atzetik, da enpresak sortzen duen kontratu bat matrikulazioaren gorakada dagolako. Eta lepartekoak ditugu, bakanteak edo interinitateak direnak, eta luzeagoak direnak, bale? Orduan, zutabetxo honetan dekozue data, noiz jaso, enzino ez jaso dugun, aste horretako azken deituen taula, bale? Hau, importantea da. Normalian, ostiraletan partekatzen dugu, baina horrek ez du esan nahi, ostiralean eman direla dei guzti horiek. Baizik eta, aste horretan, azkenengo deituak zenbaki hauek edo hautagai hauek izan direla. Zonaldeka zatituta, hemen ikusten duzu, bapatian aldaketa badagoela, zerrenda berria martxan jarri delako, aurreko baremazioko behin betiko zerrenda hor argitaratu zen, eta orduan zerrenda berria erabiltzen hasten gara. Bale? Ze hor, zerrenda berria argitaratzean, bapatean igual ni 1200 naiz, eta sartu ditudan meritu guztien ostean, reajuste bat egoten da, azkenean jende berria sartu da, igual batzuek ez dute puntuatu, beste batzuek bai, baino kanpoan edo barruan, orduan hor berriro ordenatzen garenez, zenbakietan aldaketa txiki bat egotea logikoena da. Bai. Orduan hemen duko zuek, oianak ez dakoa, kalkulatu, behitxu, sartu naiz zerrendan, eta bapatean ikusten dut, 8.000 naizela. Pues claro, ikusita zenbakiak eta, lo más probable es deirik ez jasotzea. Momentuz ez behintzat, orduan gomendioa da, saiatzea esperientzia hori, edo ikasketak edo gehituta, lo que sea, puntuazioan gora egiteko, eta zerrendan gora egin ahal izateko. Vale? Esto apurka, ikusten guango zarete realitatea. Eta aurtengoa. Aurtengoa hemen dugu, momentuz, haue dira erabiltzen ari diran zenbakiak, eta hemen, ikusten dugu Araba osoan, iparraldean azken deitua izan dela 1570, osoan baina goaldean 926, eta horrela lurralde guztiek. Bai, garrantzitsua, asteriskoa dagoenetan, hori da, ikusten baduzue, hori da pertsona horrek lehentasuna zeukala. Lehentasuna izaten dugu 10 lan egunetan, bai? Kontratu bat amaitu aurreskola batean,
eta hor bertan beharra sortzen baldin bada berriro, lehentasuna daukagu. Naiz eta gure horretik hautagaiak disponible erabilgarri egon, gu daukagu lehentasun hori. Horregatik, kasu honetan adibidez, 3.955 deia jaso du lehentasuna zuelako, baino bestela 1017 ze egokion deia jasotzea. Bai? Zerrendaren urrenkera beti mantentzen da, bale? Osea, beti hasten gara 0-tik zuek ulertzeko, eta hortik bera. Eta hortik bera, bale, lehenengoa disponible dago? Ez, seguimos. Bigarrena disponible dago? Ez. Hirugarrena bai, bera jasoko du lan eskaintza, bere lan eskaintza horrek bat egiten baldin badu, berak aukeratutakoarekin. Noski, bale? hori beti. Orduan beti jungo gara 0-tik bera. Esuntua da, ailegatzen dela momentu bat ja, jendea lanean geratzen, kontratupean dagoela, kontratu luzeagoak edo hartzen dituelako, eta orduan ese 0 ez da erreala besta. Zeia llegatzen da momentu bat, hauek guztiak lanean daudela, eta orduan, vamos bajando, bale? Eta ikasturte aurrera joan ala, are berago goaz. Hori. Aber, galderatzuak ditugula. Hemen, oraintxe konturatu naz, APG atalean 0 puntu dudala, eta harrituta nago, horrek esan nahi du ez didatela puntuatu. Amatasuna irantzu, klaro, hemen asuntoa da hori. Azteko, lan eskaintza jasotzeko zure puntuazioa edo zure zenbakira ailegatu ziren, hau da garrantzitsua, baldin badakizu ailegatu zirela, orduan... Claro, baina, hor kontua da, APG atalean ez dakit zure egoera konkretua zein den, eta bestela nahiago baduzu bihar deitu eta saiatuko gara argitzen horren beste datu espartekatzearen. Baina, APG atal horretan agertuko zaizu aurreko baremazioan sartu baldin bazenuen. Hau da, aurten egon baldin bazara amatasunean eta aurten egon bazara zedentzia fiktizioan ez dakit oso ondo zein den egoera eta zeintzuk diren epeak, horretik ez zaizu aterako zerrenda horretan. Zerrenda hori da abenduaren 2022ko abenduaren 15koa. Hau da, aurreko baremazioa itxi zen egunekoa, barematu zen egunera artekoa. Orduan, hor, baliteke igual, zure kontua baldin bada, aurreko urtean egon zinela eta aurreko baremazioan berez sartu behar zenuen edo konputatu behar bazizuten amatasun hori egoera babestutzat, hori igual berriro eskatzea badaukazu, ez delako puntuatu, baina, hori... asuntua da, hemen kasuistika eta arpin ezberdinak egon daitezke irantzu, bihar albadezu deitu egoitzara eta hitz egin dugu, klaro, kasu honetan, Oianak esan duen adibidez oso garrantzitsua da, beraiek ikusi behar dute ez garela lanean egon beste toki batean. Hor ere berezitasun batzu daude, langabezia kobratzarekin, hor eztabaida txiki batzu daude enpresarekin, orduan batzutan ez digute egoera babestu horiek barematzen, langabezia jasotzen ari bagara tal. Olako kasuistika hain berezietan eta laskios txirrien esango dut gurekin konpartitu. Vale, porque, claro, esaten duzit 2008an izan zenuela umea. Igual, claro, jakin behar dugu, azteko, ea aurreko baremazioetan saiakera hau egin duzun, eta igotako dokumentazioa egokia den. Horrela baldin bada, irantzu, orduan igual ja jarriko gara un poco más en lo peor de enpresa, hor, zehozer ikusten ari da, que no le están molando mucho. A ver, jakin, askotan, gehienetan, lehenengo bueltan, esango dut, ez dutela onartzen. Beti, nik ikusi izan ditudan kasuetan, eta nirea pertsonala, beti erreklamatu behar izan dut, hori erreklamatzeko eta onartzeko. Eta behin erreklamatuta, onartu izan dute, baina normalean, gehienetan lehenengo bueltan ez dute onartzen. Baina, esan dakoa, ikusten badezue ja zuen arazoa eta arraroa dala edo takitor kasuistika zehatzak edo, hobeto telefonoz kudeatzen badugu eta hor laguntza hobea emango dizuegu, bale? Eta ametze garatzen du, atzeatzen lanean banago aurreskoletako partzuergotik deia jaso dezake eta beraiek horri buruzko informazioa izango dute. Ez dute informazioaren trukaketa egiten. Lehen aipatu dut, zerrendak independienteki kudeatzen dira,
eta egon zaitezke aurrezkuntzako irakasleen zerrendetan lanean, eta partzuergoko deia jaso, bai. Hemen asuntua da, partzuergoko deia hori jasotzean zuk aipatuko duzula kontratupean zaudela, eskatuko dizute ukoen agiria bidaltzea eta zerbitzu horria bidaltzea justifikazio hori konprobatzeko eta listo. No disponible moduan egongo zara kontratu hori amaitu arte. Eta gero zuk abisatu behar diezu haurreskolak partzuergoko pertsonal zerbitzuko teknikariei kontratu hori amaitzean eta 10 eguneko epean. Hau beti uko bat aurkezten dugunean, 10 eguneko epea dugu uko hori justifikatzeko, amaitu dela justifikatzeko eta abisatzeko, ¿vale? Porque bestela penalizazioa daka. Baina, bueno, baina zu baldin bazaude aurrezkuntzan lanean eta aurreskoletan aurreskolatako deiak jaso nahiko bazenu, izen ematea hemen behar duzu baremazio honetan. Ze ulertzen dudanagatik zura galderan zaude hautagai moduan, orduan egin beharko zenuke izen ematea eta zure datuak sartu eta bai. Eta nik uste gutxi gora bera... Bai, zakit galdera gehiago dituzuen... Bestela esan dakoa, a ber, gu... Hemen gaude. Deitu lasai asko, egoitzak ditugu hor gure webunean eta, bueno, eta Facebooken ikusiko duzue, bai oianak edo bai nik idazten dugula eta hor daukazu informazio guztia, gure emaila, gure telefonoak, gurekin jartzeko harremanetan jartzeko aukera, beti dago, zalantzak argitzeko eta egoitzetara gerturatzen bazarete ere, bueno, hor hitz egin dezakegu lasai asko, material ezberdinak ditugu, bueno, azkenean sindikatu moduan hainbat euskarrita sortzen ditugu eta zuen eskuetara daude eta hori, a ber, gu nahiago duguna eta beti aukera dago afiliatzeko, badakizue, azkenean gure lana hori dela eta gure babesa eta aukera gehigarriak edo afiliatu moduan dituzue, hori bai, baina hau ja, gu beti laguntzeko prest eta afiliatuta zegoen, hori noski, vamos, faltaria más. Orduan, hori, galderarik ez badago. Listo. Utziko dugu hemen. Antza ez dago beste galderarik. Grabatuta utziko dugu, bale? Orduan zintzilik geratuko da gure webunean ere, hor ikusi dugun atal horretan. Nahi beste ikusteko eta zalantzak argitzeko, eta bestela, ala ere zalantza baituzue, deitu. Bale? Zik eskerrik asko ekipo. Eskerrik asko. Eta beste bat arte.